ondan hoi. Lehen urtean bezala aurten ere motxaia asteburu antola ebe, motxaia elkarteko eta lehen urtean bertso saio haintzan, bertzolai diferentiekin, baina aurten bertso saio bengoa. Bixar, motxaia eguna izango bat, eta hori bukaeran gora hasiko izuet, ze plan da hon eta dana. Eta baina aburmana eskoko jo, bertzolai bakoitzai. Pentsate zautuko itxuzuela, baina hemendik hasita hau Julio Soto, Alaia Martín, Ruben Indiak, eta Unai Iturra da. Gabon ongi etorri, eroso jartzaitez, izan ez dadin hemen, dagoenan kaltez, aleginduko gara, goxo eta artez, gau goxo bat ematen, bersoen bitarte. Ostirala da, hemendik kanpo, jendea presta, parrandarako, eta gu berriz bertsoz jantzita, gatoz ona zuentzako, gatoz ona zuentzako. Horren areto iluna ere, argitu daitekelako, kantatu nahi dugu bapo, lehen hilerara etor zaitezten saio bukaerarako, saio bukaerarako. Kaixo Gabon mendaro, bagatoz lau lagun, aldugun bezain fresko nahi genuke jardun, naiz kanpoan otzegon, tabarrua ilun, heldu dela pasatu direnez bi egun, ia uda berria ekar dezakegu. Gabon mendaro bagatoz geure, marka bertso eta adin, bertzolaria erdi motxaile, saltinbankiaren lagin. 25 urte plazetan pasa zaizkidanak harin, ta estrainekoz nago mendaron, hasi berri bat lezbardin, alegindanak egingo ditut, azkena izan ez dadin. Egin, kontura useaten, zuek eta zuek, holtzan atzian, artela batzu daude. Hau dira Elgoibarko pintura libreko egur eskolako umiek, indituen artelanak, espraizki, saio ontako eta lehenbizi eskerrak eman. Eta gero, ez dakit zuek arte saldia zeaten ez, baina zuen interpretazio gaitasun hori jarriko etoen martxan, da haber bakoitzak artelan hori eta ze interpretatzen, edo bakoitzean ze ikusten, edo bakoitzak bertso baratan kontatzen behu zuen.
Maisuak esango zien, hartu brotxa ta pintatu, ta brotxa hartuko zuten, saiatu eta saiatu. Baino aztertu ondoren zenbait, marrazkita erretratu, interpretatu dut ezin dela askorik interpretatu. Ikusi duzuen gizan Julio da aditua, edo aditua asko da agian entenditua. Perez sormena dago atzean, ez da soilik istripua, hortzadarra da 30 pusketatan zatitua. Nik ere hori ikusten, noski ezin egin kale, naiz eta berez naizen adituta artezale. 3 hortzadar edo igual lau, daude behintzat aldezale, gure herrian euri desente egiten duen seinale. Badago hor lan ederrik, erdira begira nago, zuzko bieguzki daude hor, nonbaiten gerra da klaro. Picasso eraman balute firma, estimauko zan gehiago, azken batean artea obran eta begiradan dago. Ez dira laguntxarrenak papera eta pintzela, ta interpretatu baitut begira ari nintzela. Heldu jendeak kolore beltza, gertuan dugun bezala, umeak eta kolore argiak eskutik dijoa zela. Kandiuski izan ziteke, Dali naiz Monet bestela, itxurak egiten nabil zerbait baneki bezala. Txiki bakar bat eskribitzeko baitaukat nigan nibela, beko aldetik 3. sandia erdi bat dela. Sandia ikusi duzu hori etzen hain arraro, beste denak despistatu gaitugu laurok zeharo. Egia esan behar baldin bada, nik ez daukat ezer klaro, nik enukela politagorik egingo seguru nago.
Pintura eskolak musika daude umetxoz beteta. Aparkatzen dituguan libre goteko zer gerta. Bada bat pintzelkada gutxikin, erdian hor dago eta erakartzeko moduren baten aitan tamaren arreta. Torri mesedez, bi mutilak, Unai eta Julio. Julio entzun du Mendaron masajista oso on badagoela. Unai izango hori. Torri da Julio, zanda kamilan, eta hasi da. Unai masajia ematen. Ordu erdira ala esan dio, eman buelta. Eta Unaik kriston sorpresa hartu. Ordu erdiz ibili, ona eta ara. Azala olioz busti, bota eskukada. Ta buelta ematean, hau sorpresa ara. Gustora zaude edo lokartu egin zara. Trarairararairarai, lokartu egin zara. Nola ezurrek mina ematen zidaten, etortzea pentsatu dutalago baten, baino antzematen ez da erresa izaten, noiz hasi behar duzu masajea ematen. Larai, lararai, lararai, masajea ematen. Sarri asko etzaizkit olakoak agertzen, nunbait dator galdarak beteta lertzen, nora etorri zaren ez duzu ulertzen, zerbitzu hori ez da prezioan sartzen. Rarai, prezioan sartzen. Ez ulertu duzu aurrekoz atzeko, nik ez zaitut ikusten gigolo antzeko. Dauzkadan muskuluak desinflamatzeko, soilik eskatzen dizut behatzak sartzeko. Larai, lararai, lararai, behatzak sartzeko. Zugura duzuna esan, nik nahi dudan hartu. Masajista neu naiza, aizu konturatu. Inflamazioa bada,
Bapatean sortu, bapatean jeisteko izotzetan sartu. Rarai, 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 izotzetan sartu. Etzait asko gustatu izotzen tesia. Zuk behatzetan duzu indar gabezia. Zure iragarkian zenbat poesia, baina masaje honek zer du berezia. Larai, lararai, lararai, zer du berezia. Ba berezia dauka ez dugula doan. Indarra eskuetan dut nik ta ez ahoan. Orain arte nik lana ondo dut eroan. Kantinplorak ustuta etorri hurrengoan. Rarai, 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 etorri hurrengoan. Nik ekarri ditut bi kantinplora handi. Baino ez zatzaie jartzen behar beste adi. Beraz masaje hori ari eta ari. Neuk eman beharko diot neure buruari. Larai, lararai, lararai, neure buruari. Latza du iragana, latzagoa fama, jendea ikaratuz denbora darama. Naiz eragin dituen 1001 drama, ikasten bereizi dut pixkana pixkana. Nere sentimendua eta nire lana. Banik oraindik ezin ditzaket bereizi, bien artean badut horren beste esi. Hobe joaten bada hemendik iesi, naiz ala pentsatzeko ez gintuzten ezin, batzuek defentsarik ez dute merezi. Ikasketak atera altzenitun merke, frogak aztertu behar dira epez epe. Naiz batzutan eragin horren beste neke, prozedura osoa nahiko nuke bete. Errugabea ere izan baitaiteke. Frogak
jarriko dizkigu 11 apuru. Ahaztu gure karrera apunte liburu, naiz errudun ote denez gauden seguru, gero erruduna bada zer egingo dugu. Orduan ez naiz behintzat egongo zer gerta, denborak esan nahi bat baitauka tarteka, bere testigantzari jarrita arreta, presente bizi nahi dut bere epaiketa, oraindik justizian sinesten dut eta. Justizian sinisten ez dago hain errez, naizta ala egiten genuen guk aurrez. Neska hartu bazuen tipoak indarrez, zu naiz eta ikusi defenditu beharrez, gero ez zaitez etorri nigana negarrez. Horri nahi, puntu erantzun batzuk, jarriko eskigu. Aurtengo txapelketan Iturriaga falta. Egunen baten utzi egin behar data, orain ez zaite hasi nigandik tiraka, luzaroan eman dut janaiko alata. Atzeko hirurentzat aukera ona da. Arerio zuzena etzan Iturriaga, Endaian egon leike igual behar bada, eta Durangarren bat aukerekin bada. Berrogeita bi urtekin jubilazioa. Aizu honek behar du aklarazioa, gaur ere hemen nago bertsoa zioa, plazaz plaza ibiltzea dut afizioa. Txapelik gabe gazte sentitzen altzera. Buru bat daukat jada zuritu antzera, naizta denboran ezin dan egin atzera, daudan adinarekin gustora norbera. Egainarekin beken aulkiak jartzera. Naizta iritsi nintzen hori pentsatzera,
Alperrik naiz joan aurtengoan etxera, bakarrik joan nahi dut bertan gozatzera. Unai noiz arte segi berdezu bertxotan, Galdera hori egin dut neuk ere askotan, baina gustora nabil ofizio hontan, ta zuk deitu ezkero segiko dut hortan. Bueno, hain favorez jaiki Jon eta Julia. Ez dakit autopistan A8an askotan ibiltzen zeaten. Bueno, gure herrixean izpide aspaldi hori da. Badago bizilagun bat, Mendaro pasatzeakoan, Salataratik kexu da. Ta keja bezala hor jartzen da. Egualdi hona honean, biolina jotzen. Eta egualdi txarra honean, maskara jantzi eta gordazol batekin. Orduan, Jone, gaur, Bilbotik Donostira, kotxian, A8tik pasau da. Eta han nuntzamo Julia hola. Jone pixka gau da, eixok. Orduan, urrengo gunean, berri zijoan, Bilbotik Donostira, eta han ikusi du, urrutira, biolin hartuta. Eta bueno, pentsau du, lau argixei eman da, izketan gau naiz. Abertza esateia. Eta getu lartu ezuen gaixa, baina bueno. Autopistan beti da alako lioa, eta zuk jodiguzu guri enbidoa, bibolin zein aterki berdin da giroa. Azal zaidazu zein den behintzat motiboa, azal zaidazu behintzat zein den motiboa. Orain da brum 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 ta orain da pin pin pin. Ta ni lo egin nahian antxe iskin. Ba motibo zehatza nahi baduzu jakin. Potrotaino nagola zuen soinuekin. Potrotaino nagola zuen soinuekin. Soinu honek atera dizu kolorea, ta ona etortzeko azeadorea. Ez zaizula gustatzen gure tenorea, bazure bibolina ez da asko zobea, bazure bibolina ez da asko zobea. Nere buruak pieza ederrak dagizkin, ikasi zituenak denak izkiz izki, ez dauka bibolinak soinu ona noski.
Zuek izorratzeko jotzen dut hain gaizki, zuek izorratzeko jotzen dut hain gaizki. Guizorratzeko hasi alakoren baten, eta ordutik zabiltza barra ematen. Sentitzen dut egotea ni orain esaten, baina kotxe barrutik ez zaizu entzuten, baina kotxe barrutik ez zaizu entzuten. Bueno, ez dio importa, propio gaizki egin dut, orain kamioi eta gero auto batzuek, ez zaidala entzuten bai baina etetet. Nik nere etxe barrutik entzuten zaituztet, nik neure etxe barrutik entzuten zaituztet. Entzuten gaituzula eta sutu klaro, pentsatzen jarri eta ez da raro, eta zure herria omen da mendaro. Bilbo eta Donosti bai baina hori nun dago, Bilbo eta Donosti bai baina hori nun dago. Klaro eske Bilbo da hiririk handina, ta klaro Donostik du itxaso urdina, mendaro nun dagoen jakiteko grina, txofer zaratatxua eta ez jakina, txofer zaratatxua eta ez jakina. Zatzikia. Orduan, alaia antzauan, alaia eskenako lagako hau, trampa ez izateko. Orduan, lehen arte kritiko zen hori jarriet, hemen, denen aurrean bain, sukaldari zena jarriko eta aurrean. Ia, lauretako baten batek, asmatzeun, zein dan, tzatzikin, errezeta. Pista mogan, platera hau, Greziakoa da. Jatorrizia, Greziara daka. Hortik aurrea, zuen esko. Greziatik dator, tzatziki baina, hemen bertakotu dena. Haragi jalen plazerra da, ta veganoen problema. Elgoibartarren gibela dauka, ta estea debarrena. Eibarko ardau apur bat eta
gainekoa mendarorena, irentzi ezina dirudi baina, goxo da nastuta dena. Greziakoa dela hori da, hemen dakigun apurra, nik japonesa esan behar nuen, ta erratzeko ze beldurra. Aragizkoa izan liteke, Greziako plater ikurra, ta jogur saltza bat du gainean, hori da gauza ziurra. Tala ezpada seguru nago, postrea dela jogurra. Entsalada bat izango dela, diot neure ez jakinetik, aldamenetan keso kabrales, bere teinu urdinetik. Gero erdian letxu berdea, pasatzeko min gainetik, oliba batzuk da zain zuriak, ebakirikan zainetik, ta gero jogur griego goxoa, ensaladaren gainetik. Keso cabrales ez keso feta, nahiko nukena goraipa, aragia du baina gordina olio gabea laita. Ze zaporea eta ze testura nola ez dastatuta maita. Enaiz hasiko alperrik errezetari jarraika, ez du zapore aztezina neri aztu egin zaitza.